Laino arkaitz eta ur, aritz gaztain intxaur, zahar gazte eta aur, oi hartzun gau. Aiako harrietan eta inguruko mendietan hasten da Oiartzungo historia. Historia aurrea hobeto esateko. Orain dela 30.000 urte gutxi gora behera, lehen oiartzuarrak mendi eta mendilepoetan bizi ziran, eizean eta fruituak biltzen. Ziur esan daiteke euskaldunak zirela eta haien ondorenak gu jaso ditugula. Arrespilak ugari utzi zizkiguten beren hortasunaren eta ohituren eredu. Errenga, oialeku, egiar, arritxuarri eta arritxulangaina eta kausokoak gure mendietan dauzkagu arbasoen ezaugarri eta gure kulturaren oinarri bezala. Jesukristo jaio zen garaian erromatarrak etorri ziren guregana. Eta Arditurriko minetan daukagu ere gure historiaren beste zutabea. Gaur egun itxiak daude, eta Oiartzungo historiaren atal luze bat ere itxirik gelditu da. Gure arbasoak mendietan bizi baziran ere, nekazari egin zirenean bailaretara jetxi eta ara nola sortu ziren lehen baserriak. Paruako nausila gaitu zuenean garbuno sortu, sortzea zikoa zela, aldesko, aldesko zuokon gizateko esan zuela. Eta badaude gutxinez 10 kilometro en linea recta, batetik beste. Bertsolarien kabia den Ergoien, Iturriotzekin batera Oiartzungo auzorik zaharrena dugu. Artzaietan ekazari giroan, bertan 800 lagun bizi dira, lagun arte alai eta lasai batean. Oiartzungo auzorik txikiena eta bide batez kutxunena da Karrika. Beri hortan mantendu dena ia aldaketari gabe urteetan. Bertako 166 auzokideak nekazari giroan bizi dira bailara zoragarri honetan. Altzibarrek gaur egun 1,767 biztanle ditu. Auzo honek 70. hamarkadako etxegintzaren erasoa sofritu du, biztanlegoa ere urte gutxitan handituz.
nortasun handiko auzoa dugu Iturriotz. Oiartzungo zaharrena da. Garbuno, Makutxo eta Torre Etxezarrak bere historia sakonaren lekuko dira. 900 biztanleak nekazari giroan bizi dira, kaleko kutsuarekin bat eginik. Oiartzun bailararen ama dela esan daiteke. Ugaldetxo zer zen eta zer den ikusiz, harritu egiten gara. Aldaketa izugarria jaso duen auzoa dugu. Bere lurretan, erresidentzial giroa zabaltzen ari da industrialdearekin batera. 1170 biztanle ditu, eta industrializazioaren erasoak bere lurrak estali ditu. Autopistak, trenbideak eta errapide nazionalak erabat zatikatu du auzo hau. Oraindik ere bere nortasuna mantentzen badu ere, eraikuntza berriek itxura ezezagun bat ematen diote. 1343 biztanle ditu. Alde batetik Urruti eta bestetik Oiartzuarron bihotzean dugun bailara ederronek, 319 auzokide zabaltzen ditu Arkaleren magalean. Nekazaritza eta ganaderitza dira gurutzetarren ogibide, eta itsasoaldera leio bat bezala azaltzen zaigu. Urkaberen babesetik bailara osoa gidaritzen duena dugu Elizalde. Udala eta kanposantu, banku eta denda, eskola eta frontoi, kalea eta eliz. Zalapartatxuena, baina Oiartzungo muina eta bihotza. 2035 biztanle ditu. Basoak ziren nagusi, eta zuhaitzak errege, baina pinua eiztari bihurtu da, eta mendiak buruzoi. Egurrak
egur jarraitzen du artisauaren eskuetan. Sua eta burnia, arte izatetik, sua eta burnia, tresna izatera industriaren ataritan. Ara eta ona joan beharra da gaurko egin beharra, ezin gelditu. Etxetik lanera, eskolara edo erosketak egitera. Komunikabideen beharrek mugatzen gaituzte. Merkataritza eta komertzioa asko handitu da Oiartzunen, baina nala ere gure dendak ez dira desagertu. Eta hipermerkatuak nagusitu badira ere, etxetik bertan dauzkagun dendak beharrezkoak dira, nortasuna galdu nahi ez badugu. Thank you.
Sukaldaritza dugu Oiartzungo zerbitzurik goraipatuena. Gure jatetxe ospetsuetako sukaldariak prestaturiko janariek, urdailari plazerra eta gorputzari alaitasuna ematen diote. Baina nondik datoz haragi eta barazki hoiek? Baditugu baratz soro eta belarrak, olio ardi behi eta behorrak, eta baserritarrak orari dira lanari eusten etorkizunari nola laurre egin nahian. Zer jango genuke bestela? Ijoakia Oiartzu arron bezarkala bat. Zahar, gazte eta aur, bizi beharra gaur. Harremanak sendotuz, jolasean eta kantuan elkartuz. Oiartzungo gizarteak badu nondik norakoa. Thank you.
Euskara da Oiartzuarron hizkuntza. Baina errealitatea bihurtu dadin, apostua botea dugu. Eskoletan hasia erein, eta kalean uzta jaso. Gure hizkuntza erabiliz danerako, etorkizuna euskalduna izango da betirako. Zer mozkoa da oiartzuko girua? Esteban Saralegi. Giroa izan lehien horrena. Uda giroa, festa giroa. Jendea gainezka dut, jendea hemen. Eta nik badakit, zueri oiartzu errai. Zor bat diozutela, zatik ondeste urtetan deitu dira zuen. Eta urtero ilusio ondi egin dio entzuten dut. Baino, gaur zerbait opari bezala berezia egin nahi nuen. Eta orain dela urte batzuk, harri honekin 5 minutuan hiru jasoaldi eman nizkion. Eta banekian marka hori hobetu nezakela baina horretxeatik, gaur hemen txegitea zehaiatu nahiz, baina batez ere zueri detaile bat izateatik. Kirolari fama hartu dugu Oiartzunen. Txirrindularitza, pelota, mendizaletasuna eta gaur egun futbola dira nagusi. Neskamutil asko dabiltza kirolgintzan Oiartzunen eta zaletasuna handituz doa. Eskerrik asko.
sakunduz argi batzue horaindik esna auzoko neska gaztea horra autobus zarraren kebeltza. Batetik, udaletxea berez, karga politiko handi bat izaten du. Eta gai politikoak aztertzen denean, gure artean izaten dira galako tensio edo, harreman estu bat, harremanak ez, tensio batekin izaten dira. Mio beste batean, bizilanakin, harremanak hitzeko garaian, oso harreman onak dira. Nik uste errespeto osoak tratatzen dira alkatiari, eta ni ere zehatzen az, aldute neurria bintzat, persona guztiari merezi duten errespetoekin harremanak egin bintzen. Eta benetan, ustot inungo arazo izan duan arte bintzat. Benandegiko depuradora berrian gaude. Epele eta xeri goreirekin batera, hemendik jasotzen da edaten dugun ura. Benandegikoak egunean, 4.300 litro ur garbitu eta egokitzen ditu. Oiartzungo behekaldeko auzoei eta industriari ura emanez. Epelekoak, Elizalde eta ingurukoei, eta xeri gorrikoak gurutzeri ematen diugura. Udalak zerbitzu ugari eskaintzen ditu, eta bertako administrari, zaborbiltzaile, ieltxero, iturkin, elektrizista, aguazil eta kontzejalak, etengabe saiatzen dira bailararen beharrei erantzuten. Deno kale erditik pasa eta bertan aparkatu nahian ibiltzen gara. Eta bariantearen erabilpena oso eskasa da. Trafikoren aldaketak zintzua emango aldio bariantearen. Oiartzuarrak erronka garrantzitsu baten aurrean aurkitzen gara. Etxe bizitza berrien eraikitzea eta bailararen ordenakuntza. Etxe bizitzaren urritasuna eta garestitasuna nabarmena da. Nora joan bizitzera. Etorkizuna baldintzatu gabe.
herriaren beharrei erantzuten saiatu behar dugu. Oiartzun gaur une garrantzitsu baten aurrean dago. Ikusi duzuen bezala, Oiartzungo bailara zoragarri hau, zaindu eta babestu beharra daukagu. Xanistebanak aukera ematen dit, Oiartzuar guztiak agurtzeko. Bereziki, gaixo eta ezinean aurkitzen dien guztiak. Eta nola ez, preso eta errefuxiatu politikoak. Azkenik, eta bukatzeko, Xanisteban alai eta zoriontsu batzuk opa dizkizuet. Gora Xanistebanak!